Gaur gazteak elkartu gara hemen, gure realitatearen analisia egitearen eta realitate horri erantzuna emateko. Diskurtso bateratu bat eraiki nahi gu, prekarietatearen egoera salatzeko eta errebindikaziotik alternatibara pasatzeko kalean. Horren harira baitare, ilusioa sortzea da gure helburua, ilusioa gazteengan, kalera ateratzeko eta alternatiben alde borrokatzeko. Salatu nahi dugu gazteek orokorrean bizigun prekarietate egoera, bai gaur egun lan munduan eta bai etorkizunera begira, ikasle mundutik lanera aterako diren gazteen egoerari begira baitare. Eta horretarako bai jo aurreko bileretan jarri genuen pixkat bidean lagunduko gaituen edo motibatuko gaituen puntu bezala apirilaren 30a. Apirilaren 30ean bai gustatuko litzakeguke da gazte prekarion mobilizazio la potente bat egitea, gazte ikuspegi batetikan eta honezkero aurreko asteetan landu izan dugun irakurketa sakon batekin. Baina inolaz ere ez dugu nahi nolabait zerbait puntuala izatea, ez? Osea, aurrera begirare interesgarria iruditzen zaigu eta ezinbestekoa aurrera begirako lanketa batekin egitea. Horretarako gaurko arratsaldean elkartu garen artean bereiztuko ditugu hiru azpitalde, bat izango dena aurre lanketa eta komunikazioa bai 30ari begira, beste bat apirilaren 30ko eguna landuko duena eta hirugarren bat izango da aurrera begirako gainontzeko, ez, prozesu hori landuko duena, bai pixkat teorikoki eta irakurketa definitzen joango dana, zein gerora begirako ideia potente batzuk ja euskagunak honezkero mai gainean.